Segaman du baserria eta bere barazki ekologikoekin hornitzen du Ordiziako kontsumo taldea. Eta gurekin izango da gaur kozinatzen Josetxo Mendia Haundia. Kaixo lagunok, eguerdion, eta Josetxo jauna, hori batien benizatia, hainbeste aldiz horre reportaietan da ikusi jau, eta gaur hemen, kosinan moldatzea laiz. Nola ala, esan berko jau. Nola ala. Oso jaioaz niok. Bueno, seguru gauza goxo egiteituzula, hemen iritsi da, Altzibar baserretikan, Segamatikan, eta elkarrekin ingoitugu kardo batzuk, txirlakin, eta gero mahau bat, armendolekin. Gabonetako errez eta aproposa. Adi lagunak. Bueno, lagunak, eta Josetxo, garatuko izun nundik noa ibiliko gehan errezetakin. Ados? Bueno, lehen da biziko eta behin, nola ez, kardo dazkau hemen, sasoiko produktua, fresko-freskoa gaude, eta inbierdeuna da, bakizue fibra asko ukitzen duela asalian, eta inbierditugu garbitu, txukun jarri, pusketetanin, eta egozin goitugu. Behin egozita daudela, baratzurikin, baitare irinakin eta beak soltatzen duen urakin, egosteko erabiltzen duen urakin, ingo deu belute bat, ola saltxatxo bat, eta saltxa hortan gero, kardo sartuko ditugu, eta izangoa plateran oinarria, baina baita ingo ditugu txirla batzuk, lagungarri bezala. Gaina oso tipikoa da, kardo txirlakin, eta ingo deuna bai, ez dana nastu, baizik eta bat alde batetik prestatu, bestia bestetik, eta gero platera eratzeko garaian bila batea utzi. Ingo deuna da txirlentzako, saltxa berde antzeko bat, baina perexil gabe berde zeukitzeko. Ordu ningo deuna da, baratzuria baitare gorritu, gero irin pixka bota, ardo txurila, ligatu pixkat, txirlak bertara botako ditugu, eta txirlak irikitzei denean, listo. Eta baita ere ingo deu, platera eratzeko gainean pixkat aberazteko gure platera, mahau antzeko bat. Hemen dakau, armendolak, arrautza, ingo deula egosi, eta gero dakau azafra ja, ingo deu. Armendolak ondo gorritu, arrautza egosi izan den bezala, eta azafraiak toke txiki bat emango dugu lapikoan, baina txiki bat, almendrola ja bukatzen nahi direnean, bertara botako ditugu, eta gero hori ingo deu, mahauan, sartu, gatza bota, olio pixkat, eta utziko dugu olio spin bat, gero gainetik botatzeko txukun. Ados, eta gero bukatzeko, perexil puxketa jarriko jau, platera txukun usteko. Bueno, esan den bezala, zukalden ibiltze zehala, zein dia zure errezeta erreginak? Ez da, tortilla esango nuke gauza sinpetan aitzen ez. Patata tortilla hona itia, ez da erresa, eta nire esateten gaina. Bueno, garbitzen hasiko geha, bale? Bale, oso. Bueno, bilen artean, hau txiko hemen, aurrena garbitzen duenak jarraitzeko. Eta ingotena da, bi kasula jarri, bat urakin egosteko, eta bestia baitara ur pixkatekin arrautza egosten jartzeko. Tortilla patatana gauza erraek, zeatikan. Jo, nik esatetena, tortilla patata goxuek eta erresa, baina zu ematen diozu, 100 pertsonai, 2 patata, tipula erdi bat, eta dozen erdi arrautza, eta ez dia 2 tortilla patata berdina gateatzen, Xaro diferentek, ia dana goxuak, batzuk lehorraguak, patata gorra balimado hain txarra, patata, tipula ondo potxeuta balimado, eta patatare bai, dana gozo. Bueno, jarriko geha martxan, eta zuk ekoizte alde zu hemen, zuen basarrin? Ez, garai baten hasi nintzen daiten, baina momentu honetan ez, guk egite duenak, ez dauke holako salideak, herriberatik eta tortzeanak, asko zezeago. Baina hasi ondo hastea gure lurretan hemen? Bai, urri alden jarriko benduke landarea, eta gabonetako izate dugu. Bale, eta gio niarea herribera aldea jute zinen nola juten dia biltzen da. Bai, nola baita zuritzeko. Txuri hau gatanak eta esain fibrotxua egoteko edo? Ez da, nik esango nuke gehiago dela landare beha zuritzeko eta guriko egoteko. Eta samurrago egoteko, ez da? Ados. Bueno, hau garbitzeko, bakizu ez da? Bai, zuritxu pixka, ez? Bai, nik iten detena da, betu, pusketak egiten juten naiz, hola pusketa bat, gero hola, pusketa horiek ateatzen dian, eta lasai jun, fibra horiek ateatzen, eta ingo deuna da,
aurrena. Otontzi baten jarriko dut, eta goia pusketak egiten nien egostea sartuko dut dana batea. Hemen txebetu, hau zuretzako txiko eta netzako hemen. Hau piztuko jau. Eta, bueno, guain esan dezu kardik ez dezuela azten. Guantxe, sasoi hontan, zerrekin aizate zuen zeztutan da, zer gauza sartitu zuen? Bai plaza eta bai kontsumo taldeta eramateituguna, neguko produktu, aste honetan ere saskitan sartzen nahi naizena, porrue, azalorea, brokolia, espinakare sartu izan dut, eta beste bi produktu gehiago, barkauzu esatea, guain akordatuko naizen, patxoie eta aza. Eta aza, bale. Oin egun, noiz arte aguantatuko je? Udaberri bitarte. Udaberri arte. Vale. Eta geho, ja, bueno, nola kuidatzen dezu, ja, udaberri etortzean ian, noiz hasi behar dezu gauzak sartzen udaberri neukitzeko, ja, gauzak zerbitzeko, bai. Udako eta udazkeneako izate dana, hoi astegia ja behin fuertena, martxotik aurrea. Martxotik aurrea, ja, dana promesa izatea. Ja, udako eta goen bitartean eukideu, udazken eta neguako. Udaberri izatea satsoi horren atzean. Bai, dana berde dau, baino... Bai, dana hasia goraka, baino moztutzeko jaiotzen. Hoi da. Vale, ados. Eta, badakit, zu, erreportadetan kontatu izan diguzu, zu baserrian edo leheno taller baten ditezen un lana, no? Nola sartu zinean baserri mundu, nola izan zen pausu hau? Bai, ni baserri mundukin inungo erlazioik eta ez neuke. Osa, ni bezala kalau mina zinean. Bai, zerratukumen naiz, bai. Vale. Gruak egiten aitzen ditzen taller baten, baina beste 2008ko krisi famatu horta, taierra itxizuen, da... beti gustoko izan dut, batza zehoi, eta esan gauketen edadekin, guantxe, eta aukere aurrea jo, ez. Eta, pentsau nu fraisoroa jutea, bertan ezi pixkat. Jo beste behatzi hilabete nituen baserri batean hemen astigarran. Eta pixkat ikasten, batza zertzan, zerretzan, eta hori, eta beraiek ekologiko nitezien, da irituzaten moduloi zuzenen azala, bai lurren gatio eta bai gure osasunen gatio. Dudik, gabe. Zeratik ekologiko nitea, garbi da, gauza danak ohoreako, onurako diala. Baina onura horiek, zer ikusi da, zerra izan gaixi egiten, zer gauza izan egiten, ez zuela balioko gaur eguneako, aldatzen jun behar gala bai edo bai. Nik uste, oinarri tio lurre ez deula behar bezala zaintzen. Eta gure asmoa izatea beti lurre osasuntxo euki eta lurre elikatu, arek elikatu dezan landarea eta landarea osasuntxo ondain. Ez alderantziz, ez landarea produzio gehiago ukitzea aldea, are eozer gauza sartu, txotik sartzea. Claro, bai, osea, lurrak euki berdula jateko, eta lurra hori jateko eukitzeko, ze prozesu dituzue, ze egiten da, zue, lehen otzan egiten. Bueno, lehen bai egitezanak, gero utzi zan egiten, da goen berriro hasi gehala egiten. Oinarrizkoa izango litzeke, rotazioak egitea. Guk hori azken batezea da, landare batzuk gehiago esikitza diote lurrei alde batetio, eta beste batzuk hori horekatu iten du, adibidez, lekalek eta nitrogenatu ite dute lurre, solanazea, tomatea, patata eta denak askoz ezin jente gotie, orduan bata egon dantokin urrena bestea jarriko dugu. Era horta lurre horekatu eta plagak bertan asentatu ez deina lortu iten dugu. Ez dakit, nolabait ere oinarrizkoa emateo, baina ez da askotan egiten. Eta hori zegatik, igual gertatu zen batzutan baserri batzuk, piperrak ditugu, eta urtero piperrak iten, da landa berdinetan piperrak iten. Zenbat landa, zenbat, nik ulertu izan dut, baserritan da egon naiz, eta beste ekologiko batzukin bai, laugune bai berdila gutxinez aldaketak iteko, ezta? Rotatzen juteko. Eta gero espezie ezberdinak egitea, ez monokultibo bat egitea, nek kasun adidez urten zehar, 57 bat variedade edo landare egiteko. Eta horrek aukera emateizu, rotazio horiek garatu alizateko. Eta gero beste alde batetik ebai adibidez da, aproposagua zerbait ez basa izuetatzen, 57 bos ez basa eskizu ondatetzen, berrota bi ondatetzen. Bai, aukera bat aukezu bestek ez bat askotan gertatzen. Eta askotan batea bakarrikan balin basabiltza, horrek kaleite izunean, kale galanta ez da. Nahikoa da plaga bat fuerte sartzea, horre botika piloa botatzea oso horratatzeko, ez dezu landare hori atatzen, hori askotan gertatzea, guaina didez porrukin daukeu Jesukriston arazoa. Hemen lenguan ez umai alden, elorritx alden, da jendia esan zin porruk eta danak ateatzen aiziala, somorroen bat etorri dala, ez da? Eta zatezun leheno etzala, somorro hori hemen dikan. Guain dala 3-4 bat urtea hasi zan, da areagotu bat, eta esageratu gu baino horrek kontra egia, sare batzuk ekarri ditugu, probak egiten egia,
Eta toko madera osatea ardela, eta guain arte nahiko poliki. Bai, Nahiko poliki horrekin. Bai, lehenko bat esan zin, porru danak ateitu, dana bat bertan bera geratu zaigutan. Ai, ama, eta zer dela, eta barrutikan ematu gaina kanpotik emotu berdizan odola, baina irikitzen zu, eta barrukaldeko sustraialetatik janda, ez da? Hoi izatea azalo parten edo egaldi bat ematen doan eltxo bat, eta guain azalo bitarte egaldi eman izan dona, urritik hasita, eta gero atzea bueltan, martxo parten, temperatura gora itekin, atzea bueltan, zea ingo do, egaldi eman, eta atakatuko dio bai porroi, eta batxuriri, eta zea, tipula hiru horiei atakatzea. Alliun dianak, no? Alliun familikuako, no? Izen potolotan galdi dira, Alliun hori bat erakutsi zen, eta Alliunak emateun ba hori tipulan familiko hendiak, ez da? Bueno, liliazia eta bai jotzen da, bai. Batipat gukite ditugun hiru hori, eta tipula, tipulinek, batxurik, eta porroi. Baina, Jesu Kristona. Bai, eta zesan bihar nizun, hemendik aurreare olako kendu etorriko ja, bero hauekin da historia hori, esaten listor asiatiko etorria bezala. Bai. Ni lehenkoen erlezale bat etorri zan, da barroan ditxosozko hori eta gauza horiek lehenu ez zeudela. Bai, hori seguro, bai, ez globalizazioak ekartzen gauza bat da, eta hainbat plaga lehen dio ezautu ez ditugunak, badauzkeo guaindala ja 10 bat urte, tomaten ere tuta famatu horrekin uga Mexikotik etorri zan, da Jesu Kriston kalte entziun. Eta hori bezala pentsatzet, gehi hori etorriko diala. Bai. Eta gaina badakit zuk ekoizten dituzula nintxaurrak, ez da? Bai, baina arte bai. Nintxaurrekin bai, da gertatzen zen baitola beltxoi ateatezakoena eta ez dakit zer gertatuko horrekin. Hoi betiako geratuko bai hemen? Ni pentsatzet bai, ez gehatzeko etorri alaz. Azken batez da, etxo batez zulo egiten da arrautza hartzeko, eta ez eta sun pixka baldin badau, zulo hori aprobetxatuz, ontxok beztu ite hori txaurra. Eta salmentako beti, bakizu polikia ez dana, saltzen beti zaila bada. Gio barrutik zan ematu da hola ez, oskolan barruan, baina batzu bai, bestek ez, bestek... Bai, gue kalteako, eta produzioare piloa bajauta da, eta oso gutxi ez da eskaxa. Gio batek esan zine, bai nik ez dakizen bota diot, eta dana esano, bai, baina ja bilibertzen, ja kimiko botatzen da gauzak iten. Bai, tratatu barra daukezu, bai kimiko bai bestelare, baina tratatu barra daukezu, eta gure esplotazioko oso txiki die, orduan horta tratamentutan diru asko jute baldin batzako, ba alperrik. Ja, bai. Bueno, aldeun txukunin ebiliko geha, eta da kudeatzen, gero etorriko dira, igual txago bereziko, porru berezin balandatu biharko dugu, ez dakit segertatuko ban hemen. Ez dakit, zeo zein gote du, baina hasiera batetik gauza gondo inezkeon ikustete horrek bentak egite diula. Txiri, lasai, eta txukun ibili, oso ondo. Bueno, hemen txe, Kardo, behitu hau txiko dugu, geoko. Oso ondo. Sartuko ditugu dazkaunak inda egostea, gatza tanto bat botako joet, ni beti barazki gustatzen zait uretare bai gatza pixka botatzea. Bai, batzu zetan, ni gatzi gabe egosten dut, eta botatzen, baina ni igual lekak edo hauek, gatzi gabe egosten baitu, barrukaldi oso hartu ditu lagutan baldin badabaz. Komenzako hartzia pixka. Ordu, pixka bota, ezin lanpernak egoziko bagen ditun bezala, itxasoko ura izango bazan bezala, baina pixka bota, eta gero bukaeran puntxua jarri ja, bukatzen egia nien errezeta. Pixka bota, xo ez gaituk ibiliko, ez da? Ez. Gaz pixkate behar da. Oite. Eta hau egozten jarri deula, arrautza egozten dakau, bitarten jungo gea alkizaraino, eta bertan laiak ingoizkigu bitxi batzuk oso bitxi. Guazen ikuste. Egunon, Joseba, ongi etorri Alkizara, ni Laia Varela naiz, Donostiarra eta Bitxigeia, eta gaur nerekin material organikoekin jolastera gonbidatzen zaituztet, zu eta konpainia. Ni bitxigile bezala, ohiko materialak erabiltzen ditut normalean. Zilarra eta urrea, baina kasu honetan material organikoak ere nahastuko ditugu. Hortaz lehenengo bildu beharko dugu, erabiliko dugun material organiko hori. Nik ikusten ditut adibidez hemen iratze batzuk, eta iratzea asko gustatzen zait, bai marroiska forman eta bai berde forman ere, piezaren bat egiteko. Lurrean ere, gaztainondoak, adibidez, gaztainondoaren ostoak hartu ditzazkegu, oskolekin ere zeo zer egingo dut, ikusiko dugu. Hori izango litzake, nire lanaren prozesu bat ere, ez? Gaude orain nire tailerrean eta basoan bildu ditugun material organikoekin basiko gara bitxiak egiten. Hartuko dut, bildu dugun fritu buru hau, eta honekin belarritako etxo batzuk egingo ditugu.
Hau zilarra da, belarritakoaren luzera edo markatzen ari naiz, konpasarekin, tubo honekin egingo detena da, fruitu buruaren goiko parte hori bildu. Zalkizako eskolan, bai umeekin eta bai helduekin ikastaroak egin ditut material hauekin, eta posible izan dute egitea, hainbatek gurasoentzat opari bezala ere egin zituzten. Hortaz, nik animatzen zaituzten, etxean eskulantxo hauek egitea. Gabonetarako opari bezala eskulan edo lagun izkutu horrentzat, ez? Batzutan askoz ere balore edo sentimentalki ez garrantzitsuagoa da eskuz egindako oparitxo bat. Hortaz, basora jun, bildu, zure sormenari zaskatasuna eman, baina, gabonetako opari originala bada. Eta perlekin ari naiz lanean, orduan polita iruditzen zait, fruitua zegoen tokian perlatxoa sartzea. Egia esan, alkizan eman zidaten beka honek, aukera ematen zidan, material hauekin jolasteko, pixkat ohikotik ateratzeko. Sormenaren kabian bekarako eraztuna hau, bekari izen ematen diona niretzat. Eta da, kabi formako pieza bat, eta hortik ateratzen zaio ostoa, niretzat izango litzakela nire sormenari hori egoak ematea bezala, ez? Eta urrean bainatu dut, azken finean balorea emateko, ez? Gero beste piezetako bat, gaztainarekin eginda dago, orduan gaztaina uztu nuen, eta eraztun bat egin nuen, iratzearekin egindako belarritako hauek. Eta iruditzen zitzaiten, afari elegante baterako eraman daitezken belarritakoak direla. Gero beste honetan, ikusi detenean basoan, originala ere iruditu zait. Hortan, jolasean, hau alde batera utziko dugu, zula egina dagoela, eta belarritakoa soldatzera joango gara. Eta dana hau, jolasa da, investigazioa. Behin soldatuta dagoela, lijatzera joango gara, bale? Jarri diot lija papera, lehen zulatzeko geneukan motorean, eta kolore beltza kenduko diogu. Eta berriro, zilarraren kolore hori atera. Nik magisteritza ikasi nuen, eta urteak eraman nituen irakaskuntzan. Baina, banekien ez nuela bizitza guztian berdina egin nahi. Eta 24-25 urte nituela nik uste dut bitxigintza egin nuen, EASO Politeknikoan modulo bat, eta praktiketan Parisera bidali ninduten. Eta Parisen gelditu edo irakaskuntzara itzuli, Parisen gelditu nintzen. Eta 6 urtez bizi izan nintzanan, nire marka sortu nuen, eta orain arte. Badugu gure belarritakoa, lehenengo belarritakoa. Orain arte ikusi dezuena, izan da bilduma efimero bat, baina nire ohiko bilduma zilarrean egiten dut, 3D inpresioan baita ere egiten ditut, eta harribitxiekin ere, perlak, aventurina eta beste harriekin ere egiten ditut. Orain Gabonetako ferian nago, Buen Pastorren, eta bestela badaude dendan nire produktua dutenak, horrela bideo hortatik saltzen da, baina baita ere nire denda onlaina daukat. Joseba eta konpainia, hementxe gelditzen naiz, baso ederronetan, belarritako berri hauekin, eta ikusentzulea, zuei ere, mil esker eta urte berri on. Agur, beste bat arte. Ai, ama, ze gauza txukuna, eharra, naturak indako gauzakin. Beitu emendak hau, gauzatxo bate bai. Hau ekarri zigune bai, kalabazakin indakoa. Beitu, gatza gordetzeko. Bai. Egia esan, eta garai baten dana hola esan, Egia esan ze gauza erra dan, Naturak emate digun gauzakin, holako gauza txukuna egitea. Horrela jarraitu, eta urte hona izan. Bezarka da hondi bat. Hemen jarraituko dugu. Igual, belarritako batzuk inberko ditugu gure bai, txirra hauen oskolekin edo, Zertxe ingo dugu. Agea ideia gartzen, agea. Hemen txegosten daka hau, kardua, arrautzare bai, etzaiola asko galditzen, eta lagundu dira zu Josetxo baratzuri buru hau ale guzti zurituko ditugu, bale? Zeratik erabiliko ditugu. Lau prejitzeko, geho hau aiteko. Beste lau ale txirlentzako eta beste lau karduntzako, bale? Ni jungo nez hauek horritzen lehen esan duen bezala, eta martxan jarraituko dugu. Lehen esan dugu baki kontsumo taldin sartuta zaudetela, baki tazoka batzutan ibiltzen zehala, nuna inoa ibiltzen zehala, nuna ateatzen dezu produktu gehien? Ateatzeko, peritan izango litzeke gehien ateatzeuna, behasaingo ferin zapatuta aste hartetan, eta zumarran zapatutan. Eta horretaz gain dauzko bi kontsumo talde, bata zehaman, herrin bertan, eta bestea hor dizin. Hor izate hainbat famili kompromisoa hartzen duena basertarrakin. Astero saski batean mateko, ez da? Hori da. Bertako produktukin, garaiko produktukin, batzan daukeunakin,
saski itxi batzuk hartzekoa. Vale, nundi noa ibiltzen dira saski, adibidez. Zu aldezu eskau, nik eskatzen dut zarautzan, Bai. Eta ere bai eskatzen diot hemen, Mikel lagun batek, lehengun gurekin ontzala hemen gainak kosinan, eta nola egiten dezuek, igual, sistema antzekoa da, edo berdintxu izango dela pentsatzen dut. Ba, egukite deuna da, hori, lehen esaten izuna batzan daukeun produktokin, otar bat betetze dugu, gue kasuan izango litzeke, 12 euroko bueltan dabilen produktukin. Eta urte guztin zehar, garaiko produktukin, jutegia, astero, olako saskiatea ematen. 12 euro, itatea, saskila, edo eguneko, edo nola dijo? Ez, astero egiten dugu. Astero? Vale. Astero saski bat, eta hori, saski itxi, ez, bestela gainantzen, galdiko eromena izango litzeke. Guri ere arakazte dugu, eta hori bada, zeatik gukiten dugu. Bak izure bai itxe guztietan tokatzen da, gauza batzuk etzeixi bain beste gustatzen, baina gu jutegea, aste harten ekazte guri, eta gu jutegea, gastatzen, astelenan sobratu dana, egozi, puriain, da venga, segi berriro. Eta horretaz gaine balio dizu nola ere jaten ikasteko, nik hortan nahiko premio bauket, baina tira. Nahiko mezkinera ez kontatu dana. Eta gaine hona dana, zu esaten desuna, batutan gutez erostea eta zerosiko, eta azkenean batu berdina erosten du. Oitura dakau, baina gustatzen eta beti baina erosten ez. Eta hola, dakazu, gauza desberdina jateko. Eta gero beste gauza nahi ere esan oso aproposana da. Zuek nahi ez, azoketa jute zaten nian ekoizliak eta bar. Normalen azokaz azuaz, da dana atzo hartu dezu eta fresko eramatezu. Baina ez dana saldu, bi azaldun behar da. Eta ez dakite, baina saskik prepauta ematen duenen txia, etortzea hain fresko. Eunen bildutako izatea. Eunen bildutakoa, eta esatezu, aste harten etortzea eta larun batian guendikan fresko dakazu etxian. Eta horri da, nire ustez, gauza bat kistona, askotan, zerbait hartzen dezu, baina zuguntean nian supermerkatua, juntzean nian merkatua, batzutan, hoi, guendala, 2-3 egun moztutakoa da. Ez dakizu noiz da moztutan. Ez dakizu, hori, egila esan, igual lehon da, ozgailu batean, 15 egun. Eta etxea tortzeana, eguna moztutakoa da, earra. Eta horretaz gaine guri seguridad emateio, koltsoi bat emateio, hoi salduta daukeula eta programazio bat eitea daukeula. Claro, aldezula, badatzetik zorutik atea eta ea. Badakizu zaldau eta zer egin berraukezun. Eta hori geota gehiagoa dijoa, ez dakit pandemiak ingora etorri zanta berrio berak agian jute, dinei hori esan diez hau zalde. Neurri baten, bai, hasiera baten izan zen Jesukriston bune, bai, saskia asuntonetxea emateko asuntokin. Kilometro zero eta ez dakizet, eta bain jendia aida berriok. Bai, plazan eta baina buelta hori aldengo lekoa. Bai. Hori bai. Hori da. Bueno, pixkanaka ere, jendia ohitura honak hartzen jutean, eta ez galtzen ohitura honak, ohitura honak ez galdu. Zeratikan gauza hori gaina, osasuna da, sasoikua, bertakua, ez da bezarro behikar. Eta bertako ekonomia laundu ditan da, neurri baten ere. Eta baita paisai eta guztiek. Bueno, eta zu esan dezu leheno, guen da hasi zinala, taierren baten zeundela, eta hau dana, bakarri bultzatu zizun, norbaiten bultzatu berri izan zizun, edo nola izan zen? Nero nekartu, eraki, lehen diore, batzan nola launekin eta pixka taitutan nion, baina ez industria, ez profesionalki bestela, eta eritu zaten, beti tira dizau, kinun hortako, eta esan, probein berdet, eta lehen esan dizutena, hartu eta fraisoroa jun, han pixkatik hasi, kurtso intensio baten, eta gero... Esan jendia animatzeko nola aldu nien, nola aldan ontan hasi? Nik uste lehen bizi behar dezula, ez ditu, beste ozein ofiziotan bezala, dakinatik ikasi. Hori da. Lau emango zizu, lau epregitzen hasiko naiz. Eta gero, esate zutena, behatzi hilabete zeo, Lizardi baserri nahitu nintzen pratikatan, eta, jende zoragarria, hango Carmen, da Josean eta gizoni besteik ez bainentzako, eta oso gustoa. Eta hori da, ikasi, eta ikusten bezut ira aurrea. Hoi bai, gustatu inbartzaizu gure ofizioa, gainantzen oso lotu eda. Bai, hostelaritza bezala, eta gure bezala, buru belarri honber, da, modu bat, bizitzeko modu bat, ez da? Hori da, horrez ez fitxatzen eta jutezean, baizik eta horren barretzare, baina guztoko lan aldapeik ez esategu eta hola beharko. Eta zeintzen duen, zu kalen bizi zinean, baserri bat alokatu, baserri bat otxe saldu eta baserri erosi zen duen? Baserri erosi nun, eta terreno txokin, eta buru belarri apostu horrein nun. Eta, 12 urte badi eta arezti hor. Eta hondik ez dezu inorre esesor. Ez diakitela ez behitzat. Ez da gutxi. Ez da gutxi. Eta zesan behar nizun. Hau guztia kudeatzeko
bakarrik baratzakin bizizea, badakit frutarbolak badazkazula zerbait, animalik eta ere bai? Ez, batez. Fuertea batza da. Fuertea baratza da. Bai, baratzatik bizikia bai. Vale, gero igual bakazu olioen bat zuretako etxeko arrautzak. Ez, animalik ez dituzte. Gue lana berez lotu baldin badare, animalikin areta lotu gogotikane. Ez ditaztik ematen. Ez dizu aztik ematen, ondo ba. Eta zuk bertan, bakarrikan zaude, o zenekin zaude historia guzti? Ez dakit zenmelebekin, o bikotekin, edo... Zehamako bi neskanekin lan egite due, da seme alabak eta ez du jarraipenik ez du izango hor. Guk arazo bat dauke ofizionetan da relevo generazional esatean, eta ez dau bermatu. Ez dauzkeu bizi baldintza oso onak. Hoi pena galanta da, nire bai, ikusten dut hosteleritzan atzeko zerbait ari da gertatzen, antzeko zerbait. Zeratik, eta hori hosteleritzan pixkat indarra hartu dura, sukaldiakin, da sukalde berriakin, da jende nahi du sukaldaritza ikasi. Baina ikusten relebo hori zaila da, hola, hostelerok izan dianak ez duen nahi bere semek hostelero izatia. Eta baserritarrekin pixkat hori ikusten, esatezu, guk ez deunai gure sementzako hau, ikastia, haude, berezi batzuk igual, baina... Ni beti esango dut, seme alaban batek hortan nahikoa luke, nahi laguntza guzti izango lukela. Baina berez oso gorra da, eta ez basaia gustatzen hobeto da. Bizi baldintzak ez dauzkegu. Guk asteko 7 unek lan itaitugu, riko porrak kasu 10 hartzaitut urten zehar, ez dauket espunteik, ez asteburuik, ez ezer. Eta ez beste mutuko soldatzen. Oso polita da, baina... Politxete bada, baina... Bueno, hemen esan deuna, behitu ja, hau, atea zutatikan, eta ingotu dena da, ja, zutatik kanpo, bota, ez da dira erreta, ez da dira... Bere zapore oliotan utziko du, eta gero hori birrindu, armendolekin, eta perexil pixkatekin. Batzuak enprez gio txikitu eta hemen txirla jarriko ditugu martxak, eta kardua ere bai, eta bitartian bagoaz, behitu gai ze planearra ikusiko zu, txurrotxo batzu jatea, hemen txe Donostin, Santa Luziara. Ikusiko zu ze gauza, earra. Kaixo Joseba eta denoi, ni bon naiz, eta hemen gaude Donostiko Aldezarrean, Txurraria Santa Luzean, eta guazen barrua ikustea. Kontatuko izuet pixka Txurraria Santa Luzeko historioa. 56an irekizuten 31 agosto kalean, eta egon zian hor 75 arte, 29 urte. Eta gero etorri zian honea, eta hemen hasieran egozien bakarrik txogate txurrekin lan bezala, eta gero 80 urte aldea hortikan jartzuten pater kombinatuak eta hamburguesak eta dena, eta ja egun oso irekitzen orain arte bezala. Txurraria beti familia berdina eraman du, ni orain dela 15 urte hasi nintzenez, ezagutu ditut 2 generazioiek, eta bain daude, 3. 4. sartzen. Bezeroak betiko itzen ditugu, diala beti itortzen dira goizero, kafe hartzea, txurroak hartzea, txokate hartzea, gero turista asko ditugu, beti gaude horrela. Txurreriaren historia ezagutu ezue, guazen oain, txokolate txurrekin hartzea, oberena. Oain hasiko geha txokolate txurrekin egiten, eta hauek dira bere osagaiak. Kakaoa, esne hautsan, irina, azukrea eta ura. Eta txurren masa egiteko, masaina dakagun bezala, da ura, gatza eta irina. Txokolatea egiteko, zengo izateke, lehenengo kakao bota, gero azukrea, gero irin pixka bat, eta hasieran hori dena bezkatu ondo, eta gero esne hautsan bota, eta segido ja urakin eta gutxinaka egiten. Bero egoten bada hobeto, baina alda hotzakin hasi eta gero berotu dena. Txokolate txurrekin urte osoan ematen dugu, udaran gutxi, baina neguan pila bat. Neguan gaude hemen atope, kola kaleaino, gu normalean egiten dugu 60 litro gunean, batzutan 120 eta batzutan gehiago, segun eguna. Gabonetan adibidez, 180 litro egunean, minimo, eta hortik gora. Txokolatea ja berotu egunean, ja bukatua egiten, eta horragatua. Eta dain hasiko geha txurren masakin, hartu behar dugu bola ja masatua, makinan sartu, makinai eman, eta ja zigitzen hasten dira. Kuriositate moduan, hemen Patria seria grabatu zala,
hemengo mailetan, 4 kapitulutan uzet. Kriston ekipo handia, dena argiekin eta dena, gero txurroa jantzituzten, eta oso ondo. Txurren sekretua, berenak atatzeko, oliba egotea 200 gradutan edo gehiago, eta gutxinaka itea, ikusi baituzu, separatzea ez pegatzeko baien artean, eta pixka txuria atatzen bada, hoi ondo egiten ari dela, baina ez pare itxoin txuri hori doratzea, eta horrela oso onak atako dira. Moi, Joseba, hemen gaude, txokolate txurrekin, eta nahi zutenean etorri dezakezute, hemen Donostiko Aldezarrera, txurrere Santa Luziara, eta bueno, eskarik asko denei, agur. Ai, ama, neguko plan ederra, Bueno, udan ebai jende emate jo, txokolate eta txurro eba, Tarteka, jute Tarteka, ondo etorriko zan ebai, baina gila zan, zeona, familia biluan da horietako, gotzaiteun bat, barroa sartuta hor goxatzeko plan ederra. Eskerrik asko, eta goxatu horazten jarraitu jendia, bezarka da handi bat. Bueno, gurean jarraituko deuzan bezala, hemen txedakau, kardoia igosita, ingo deuna bertatik atera, iragatzi, baina ura ez deu botako, erabiliko deu, bai kardon saltzaiteko, eta txirrak pixka berba dute ere bai botako dio. Nik uste ez duela beharko, Lagunduko da zuen maja goiten, bale? Ingo desuna da, lehendabizi, azafrai, baratzuri, eta hemen gelditu dan olioakin pasta bat prestatuko. Osondo. Bale, bertan. Onuntza botatzen. Gero, ja pasta listoak haunian, arbendolak botatzen jungo gea, eta lehen esan dut arrautzare bai botako genuen. Igual ikusiko deu, txukuna gelditzen bada, perexil pixkatekin bukatuko dugu hori, eta gero arrautza raiatuta botako platera igainetik, bale? Zuk esan bezala. Ni jungo naiz, hauek birrindu, eta txikituko ditut, bai, batantzako eta bestiantzako. Bueno, eta badakit afizioa handia da kasula historia munduan, Bai, hortan nahiko frikien naiz izan, bai, eta... frikia, gauza ona. Asko gustatzen zaiten gai da, eta, bueno, erromatar garaikoa, eta goierdiarokoa, eta... Hemen mingaina bat atea, barkatu. Ez, barkatu, ez dizu nik mingainik eman da, ez dezu zure mingaina ateako, ez da? Zero, hoi berozi onta. Vale. Eta, erromatarren garaiko sasoiko historik egiten gustatzen eskizu? Bai, eta Euskal Herrin badauze ikusi horri buruz, eta, bueno, horra itzen gea, bai. Ba, kontatu egu pixkat bitxikerin bat, nundik noa jendiai zehose kontatzen duzunean gehien gustatzen zaiona, edo txunditzen diona, edo... Ba, ez dakit, hemen sustea bazioan garai batean erromatarrak oso gutxi biliziela, eta, bueno, hemen zaro bilizian, hainbat aztarnategi baitugu hemen ikusteko, nahi ikarri gustatzatena Iruña Beleiakoa da, Gasteizan, hemen Irunen badaukeu Arditurri eta Oiaso museoa, eta ikusi alizateko ere, eta, bueno, Nafarroan ere Andeloseko etxea ikusteare gauza politia da, Jesukriston mosaiko ditunak, ze ikusi handia da. Latza da egia esan, zatea, nire bai betu, Abakizu, gaztia zean nian, bueno, ni oso gaztia nahi guendikan, baina ume zean nian, ez dakit, 25 urteekin, beste gauzeta zaude, ni behintzate hon naiz. Eta gero historiaz abokadosekin, herri-zerri jun, arresiak ikusi, nola hemen barrun zeon, gero dolmenak, hainbeste gauza dauden bertan. Eta aztezea barruak moitzen azte zaizkizu, eta gogok eta azte zaizkizu, eta gaina gauzak lotzen jutezea. Eta da niretzak gore, ez dakit, giota gehiago gustatzen zaite bai. Giota gehiago? Nahi asko, oita bidaiatzea, nahi bizeat, bidaiatzea aukera gutxizate dauken ofizioekin, da beste eta arteka marteka aldeula ikustu ditu. Vale. Eta bidaia horietan, noa nio juntzea, nondik noa guztatzen zaitu ibiltzia? Ba, nire afizio horrekin nastuta ditut bidaia bat ipan, eta hor Espainia parten zea, Extremadura azkeneko aldin, Merida eta olakok ikusten, geho Itali parten desente, baita Frantzin, Provenza alde hortan eta Tunez eta Egipto arte urrutien iritsita gotokie, baina, bueno, urten behintzat horti horitzen no, baitea. Berdura zoneko tokia. Gehiago lotzea historia, gehiago lotzea. Hori da. Eta hortik horrean, erromatarraketan nun ibilzian, nun ikusten dezu astarna hundinak guzti dituela? Europa guztien zehar. Baina hemen Euskal Herrin, baleno, esaten izuna, Iruña Beleia bertan daukeu hirik haundinetakoa izango litzakena. Hirik haundinetakoa. Bai, kalkulatze dute 120 hektaria hartuko lituzkela. Izango za... Zabalerak, irian zabalerak, bai, eta baita 10.000 laun ere bertan biziko zela garaieko paronen. Harta esan laike
Tarrakonensioi provintzia izango litzake penintxula Niparpaltea, eta 3. hirik handinetako izango zala, eta hoi Euskal Herrin daukeu, eta jende gutxi da horren jakitun. Zalapartare badabor, eta hoi argitzea gustako litzaikoke, gertatzen dana. Eta horren nahi du esan, leku aberatza izango zala ere bai, ez da? Rekurso aldetikan eta... Bai, hori da beste ideia bat, igual nastu edaukuna, Euskal Herri pobre bezala 19. menden, baino garai hortan zonalde aberatxoa zen, bai kontu hartu behar du Euskal Herrik Akitania guzti ere hartuko lukela. Eta bai, toki ura asko, baso asko... Eta landagunea ere bai. Landagune honak bai, ez da? Zerealare asko ingo zana. Karo, guain igual, giota... Bueno, klima aldaketagatikan igual, edo nik usten dut igual gero mekanizatutako lurrak zabalagoa diala igual beste batzuk, edo... Bueno, herribera hor dakau, ez da? Bai, hor daukeu, Arabako lauta da guztie, herribera, ager baskonun esate zutena garai baten erromatarrak, osea nekazaritzara erabiltzen zana, eta gero saltu segura izango litzakena basoa. Vale. Eta erromatarrek zer da bereskiena ekarri diguna, o guri gehien markatu diguna behaien... Ba, ez dakit, adibidez baratzan, bauzke euskera zain batitz, dakiuna beraiek hartzutena nekazaritzatik, porru adibidez, latinez porrun da, edo tipula tipulun, olako hitz batzuk badare, garbi daukuna latinez esata itxugunak euskeraz gaur egunera, eta beraiek garritako dela. Beraiek garritako dela, bai edo bai, ez da? Bai, gero guk eben jarraitu dugu, baino tira. Vale, eta gero pentsatzen dute bai, azkenien arduakin eta gauza horiekin, bai behaiek hasitako hasian alde honetan edo ez? Ez dakit hola dan ala ez, baina beraien ekonomia ezan olioa, zekalea eta ardua, hiru gauza horiek oinarri zituzten, eta ez baldin bazan, adibidez, Arellanoko etxe hori, ardategi bazan, upategi bazan berez. Eta ikusgarria da benetan, hor Lizarra aldamenen. Bona, apuntatu, apuntatu, ea arraitxura, guain hasi ja armendola botatzen, eta gero peixir pikatu pixkaten mango izute bai. Beitu, nik hemen jaue martxan dazkat, eta guain inberditut irin pixka bota, pixka goxatu, eta gero ja, gainuntziko osagaia botatzen hasi. Bale, hemen txe. Bai, gustatzen zait, hemen, bai, saltza berdekiteko, bai borraja egiteko, martxan jartzia, baina ez kolore hartzia. Baizik eta bat zu basuan, betu hori gehiagi hartzen jungo zan, suabe, zatik txuri gelditzeko, baina ja zapore baratzurina banatuta egoteko. Ingo deuna da, bertatik bota. Goia daka bat, irinana, gero saltxa, eta bukaeran, ja, botako ditugu borraja, esan behar nuen, borraja tortu zai burura. Sasaikoa data. Bai ba. Txikillo. Kardua, Joseba, kardua. Eta bike pintxoa, osea, pentsa. Bueno, hemen, hau martxan, hori ere harra, itxura, Hori bat emateko gola txiki gainetik gan, Eta barratzako zila gainen da barroa. Ez erreke jo gabe. Vale, eta hemen bai, irina pixka batako jau txirretako, baina ez asko, Piskat, nahiko. Hau trampa. Nahiko. Ondo, nagiztak, txirreki txarraka. Eta bueno, baldakazu guain, mopan nundakazu isa jarri berra guain, soa zurrengo bidaia, aldea jun bidar dezu. Aldetenen du deite, Sizilia. Sicilia, markauta oketen aspaldi, eta pandemia zala medio eta kunbekoa, eta gogokin gelditu zera. Bai, du daipe. Vale, eta zer da kasuan berezia, porque informazioa jakin gozuz, nundik zer topatu gozuz, zer nahi dezu? Han topatu nahitena, Greko gandik hasita, erromatar garaie, eta behaldiko aberastasune dago arte hartan alde hortatio, eta 10 behintzat, kolokauta dara hautza duteko. Ze ona. Vale, eta bidai hauek zer, bakarrik lagunekin, bigotekin, zene laguntzi zu bidai hau eta? Andrea eta bio. Bai, Andrea ne afizio berekoa da. Zime alabaia hasi zaizkizu orduan. Oie, gaspaldi juntzeta, pakerra batzea. Bai. Ona. Egia esan, bai. Ala inberda, oso. Bain guain umekin nago, guain beti, guain betu. Elurretan eunai zumekin, guain besteke, nahi tokatzea guain 8 eta 5 urtazka, eta guain aprobetxatu behar, beko hanka itago ez da. Eta bueno, pakerra patatu eta bai, ez guztua hartzen die, baina ez nire texite zarrago dira, 27 urte bitarteko, eta Hori ja,
Ondo. Bueno, txirlak bota ditugu. Errepasatuta genitun txirlak, Beti errepasatu behar dira, baten bateotean hor, ondo barruan, bai, eta danei zorratzi dugu. Orduan, beti errepasatu. Vale, hau gore ingo deu, hemenek gora, eta betu saltxatxuak ja zeitxura hartu dugun, Batzu itxuri ja, irinaki. Irina ondo zukal dauta, garrantzitsua irin zapore zeukitzeko. Eta gero bota deu ja, behaien salda. Hemen ingoten are bai, gatza puntua bota, vale? Hau ez dugatzi botako. Txirla behaiek askatzen dute. Bai, berezkoa daka, Vale, guain, mahau hortan, botako zu, olio txorrota de behar bat. Bai, olio txorrota de behar bat botako deu, eta baina nahaztu ingo zu. Eta baita ere botako jozu perexil pixka, kolore pixka tartzeko horrek, bale? Vale, perexilia, igual, mai gainen pixka txikitu eta geho bota. Hasieran botako bain duen, nahi azpintzaitu igual esatia, txikituko algen duen, batzu jakin batea, baina, bueno, txikitu eta bota eta listo. Vale? Bagoaz, behitu zeitxura, zirlak. Zuzezu irina bota etela, eta bertan irikiko ditugu beak, bertan irikiz, saltza lodituko deu txirlak beak botatzeun urakin. Vale? Eta askotan jende deu, saltza berdia prestatu horrela, eta geho txirlak bota. Baina ni botet, olio irina pixkat, bueno, batzuri olio irin pixkat, eta gero guain, mateu, ligatu gabe dela, baina ikusiko zuen. Beha jungoa guain askatzen ura, eta jungoa ligatzen. Eta hemen txingoetena da, kardo bota bertara, vale? Ondo. Eharra karduak, Hor gukiten deuna da almendrakin. Arbendolekin, bai. Eta egia esan, gure etxean beti ohitura hori dago, eta beti da Nikola indeu. Eta etxe askotan, egia esan, ez da? Bendi guztet bat da atozela, ez da? Neguko zagaiak, beti jasotako produktua beti ongo zan frutu lehorrak etxian pentsatzen dut. Pentsatze bai, Bueno, ze honetan, danetan ezan egongo, baina ze honetan bat ze honda. Bueno, hemen ikustezu, asidia irikitzen, eta asidia saltza ligatzen pixat, Asidia ligatzen. Vale. Itxo ingo dugu hemen txeguain, txirla guztik irikitzia, eta iriki orduko platera datuko dugu. Ai, ama, Josetxo, eharra indiu, Bai, itxua eharra horre. Itxura eharra. Gatu esateko, nahi emaiak kardo kurdai azpikokin, nahi kardo gabe, mesedez. Ai, ama, jani mierda la barazki. Ai, ama. Jope, zuek ze, etxian barazki asko jate alde zuek, kasarreo kutxo palo izatea, Nekasun pixkat, bai, hanrek eta desente gehiago, baina, bueno, jate do, gozta gehiago jate. Vale, ondo, ala, berdi. Aurreak abalin bat zuarte, ondo. Vale, honek ere bai, zea, erra indio dengoene bai. Vale, txirla, saltza pixo botako zio, horrela. Peska gehiago jarko zio, txirla, honek ez duela betetzen, oskola bestik ezala. Vale, horrela, xe. Gero jarraitzeko, botako zio, arrautza pixkat, horrela. Gaina kolorea arra, eta bakarrik hau botako jo alde honetan. Kontraste pixkat. Hemen txe prepatu izun mahaua. Arra, itxura eta ez egizue, zeu zai botatzen, Armendola hola tostatuan usaila. Hemen txartuko dugu ja, kada bat. Bakizu dakala honek, armendolak, batzu ja, dana erreta. Egingo deuna da, Piskat horrela bota. Txirlak urtziko ditugu pakian, Txirlak urtziko ditugu pakian, ez du gauza asko berda. Perexil pixkat, eta hemen txedakau, gau, Josetxo eta bilokin dako, neguko platerrearra. Itxasoko txirlak, eta baratzeko kardo ezin hobia. Mil esker, honea etortzegatik, jendiei gozatu hasi eta elikatzegatik, jarraitu horrela, hau hemen jarraituko dugu, kosinatzen. Ezarka hondi ba laguna, hau!